Kaixo lagunak, esan beharrik ez dago, argazki bat egiteko egin behar den lehen lana, argazki kameran pelikula jartzea dela. Ekintza hau erraza badiru di ere, oso da garrantzitsua. Pelikula gaizki jartzen badugu, ondoren egin dezakegun lan guztia izorra baitaiteke. Beraz, urratsez urrats eta kontu handiz egingo dugu. Lehen bizi toki ilun bat aukeratuko dugu ez da komeni eta toki eguzkitsuetan lan honetan astea. Ondoren, pelikula biltzeko giltza gorantz tiratu eta argazki kamera irekiko dugu. Pelikula babesten duen potetxoa ireki, pelikula atera eta argazki kameran kokatuko dugu. irmoki helduz, esku batez, bestearen atz erakusleaz eta potoloaz, pelikularen muturrari tira egingo diogu, txasis hartzailean kokatu arte. Hori bai, arreta haundiz egin beharreko lana da. Txasisaren hortzak, pelikularen zuloetan doi-doi sartu behar baitira. Argazki kamera itxi eta pelikula ongi kokatua dagoela frogatzeko, pelikula biltzeko giltzari poliki-poliki indarrik egin gabe atzera eragingo diogu, barruko pelikula teinkatu arte. Orain beste giltzari, pelikula ateratzeko giltzari eragingo diogu, eta pelikula biltzeko giltzak ere bira egiten badu, pelikula itxura zipini dugula ziur egon gaitezke. Pelikula prest daukagu beraz argazkiak egiten hasteko. Pelikula ipini dugunean, negatiboaren hasierako zatitxo bat argitara eduki dugunez, belatu egin zaigu. Beraz, irudiak impresionatzeko ez du balio. Hori dela eta, aurrera egiteko giltzari eragingo diogu eta objektiboa estalita kliska egingo dugu pare bat aldiz. Lehen argazkia hartuko duen pelikula zatia baldintzarik onenean dagoela ziurtatzeko. Pelikula bukatzean, atzera bere txasizean bilduko dugu eta lehen baileen errebelatzera eramango, beroak edo ezetasunak edo ta temperatura aldaketa bortitzek, egin dugun lana onda ez tiezaguten. Beno, hause izan da dena gaurkoz. Aio eta hurrengo arte.